Kaixo lagunak, Daniela pirata ezagutu nahi duzue? Adi orduan. Oso urrutiko itsasoan, kaiman beltza ur gainean zebilen. Inoiz izan den itsasontzi pirata beldurgarriena zen. Itsasontzi guztiak harekin estopatzeko moduan ibiltzen ziren. Eta marinelen batek ura katalosiaz ikusiz gero, giratu eta ihes joaten zen. Kaiman beltzako kapitainaren izena Belarriebaki zen. Bai ura eta baiaren pirata basatiak ezagunak ziren euren ibilera izugarriengatik. Urrutiko itsaso hartan Daniela ere zebilen. Armi-arma jauzilari belaontzi txikiaren barruan. Entzuten ziren kontu izugarriak gora bera, neska itsasontzi beldurgarriaren bila zebilen. Izan ere, gauza bat irrikatzen zuen. Danielak kaiman beltzeko pirata izan nahi zuen. Egun batean, denbora luzean bila eta bila ibili ostean, aurkitu egin zuen. Nire izena Daniela da, eta pirata izan nahi dut itsasontzi honetan. Neskato, gure tripulaziokoa izan nahi duzula diozu? Galdetu zuen Belarriebakik harriturik. Hala da, Danielak ziur erantzun zion. Piratak barre algaraka hasi ziren. Kapitaina bere gizonekin elkartu zen. Zenbait minutuz eztabaidatu ondoren, Belarriebakik hitz egin zuen. Kaiman beltzako pirata izateko, proba batzuk gainditu beharra dago. Zein proba, edozer egingo dut, esan zuen Daniela konbentzimendu handiz. Pirata izateko lehen proba arrainak eskubeteka harrapatzea da. Neskato, ba al dakizu arrantzan? Danielak buruz bera uretara jauzi egin zuen. Itzuli zenean, piratak zur eta lur geratu ziren. Hona hemen, bakailo batzuk, otarrenska kiloka, 3 txibi erraldoi eta manta arraia bat. Ez dago gaizki, onartu zuen Belarriebakik. Pirata izateko bigarren proba aritza bezain sendo hartzea da. Neskato, indartsu al zara? Danielak altxorkutxa astuna altxatu zuen eta hankak tolesten hasi zen. Piratek harri eginda begiratzen zioten. 1, 2, 10 altxaldi, 20, 50, 100 altxaldi, nahikoa! Pirata izateko 3. proba, tximistaren pare korrika egitea da. Neskato, harina al zara? Daniela itsasontzi gainean ziztu bizian ibili zen. Laster berriro gelditu zen pirata harrituen aurrean. Begira! Begi bakarraren txaplata, loroaren luma bat. Eta aurrezko txanpon bat ekarri dizkizut. Oso harin ibili naizenez, inorrez da konturatu. Itzuli nire txampona, esan zion Belarriebakik haserre. Pirata izateko 2. proba sugea bezain isilia izatea da. Neskato, isilia al zara? Daniela bere belauntzian abiatu zen. Urrengo goizean irribarretxua azaldu zen, atzartean ile sorta bat zekarrela. Piratek sinetxi ezinik begiak egurtzi zituzten. Aitzuloan neguko loalia egiten ari zen hartz ikaragarriaren ile sorta bat da. Ura iratzarri gabe moztu diot. Utzi dazu ikusten. Belarriebakik txunditurik aztertu zuen. Pirata izateko 5. proba ezeri beldurrik ez diozula erakustea da. Neskato, ausarta al zara? Danielak krokodiloen zulora jauzi egin zuen. Ausardia hura ikustean, narrastia geldi-geldi egon ziren. Piratak neskari mirez-mirez begiratzen hasi ziren. Zulo barreneko giltze erdoildua. Ziur naiz, hilabeteetan behar bada urteetan, hortxe egon dela nork aterako zain. Emadazu giltza, kapitainak kendu egin zion etxitzen hasita. Pirata izateko 6. proba, sopa ona prestatzea da. Neskato, ba al dakizu janaria prestatzen?
Danielak osagairik goxoenak batu zituen. Igel txistukada, krokodilo malkoa, koko ustela eta sopa goxo-goxoa egin zuen. 7 itsasoetako soparik nazkagarriena esan zuen Danielak. Buaf, nazkagarri ederra dago! Belarribakik Espainiak miaztu zituen. Baina, pirata izateko probarik garrantzitsuena, altxor galduak aurkitzea da. Neskato, baldakizu mapa hau irakurtzen? Danielak piratak luzaro bila zebiltzen altxorraren mapa aztertu zuen, eta armiarma jauzilarian abiatu zen. 2 egun geroago, altxorra zekarrela itzuli zen. Kutxa handi bat zen, bitxi baliotsuz eta urrezko txamponez betea. Piratek ezin zuten sinetsi ikusten zutena. Pozaren pozez, Daniela sorbaldetan hartu zuten, txaloka eta bibaka oihu egiten zutela. Daniela! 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 Zera, proba guztiak gainditu dituzula onartu beharra dago, xuxurlatu zuen kapitainak. Baina ezin zara gure itsasontzian pirata izan, ez eta ez. Nola? Zergatik? Eskubetek arrantzan egiten dakit. Aritza bezain sendoa naiz, tximista bezain harina, sugeak bezain isila, ausarta. Janari txarra egiten dut, eta altxor galduak aurkitzen ditut. Egin behar den guztia egiten dakit. Oso simplea da, esan zuen Belarribakik. Ezinbesteko bete beharra falta zaizu. Ezin zara pirata izan, neska zarelako. Eta itsasontzi honetan mutilak bakarrik onartzen ditugu. Hori kaiman beltzako arau bat da. Astakeria hura entzun da, Daniela hitzik gabe geratu zen. Eta negar egiteko asko behar zuelako izan ez balitz, bertan negarrez urtuko zen. Piratak orduan elkartu egin ziren, baina oraingoan Belarribaki kanpoan utzi zuten, eta hark ezin zuen sinetsi gertatzen ari zena. Zenbait minutuz eztabaidatu ondoren, pirata batek hitz egin zuen. Daniela kaiman beltzako pirata izateko behar den guztia daukala erakutsi du. Neskatoa itsasontzian geratzea nahi dugu. Bai, hemen geratuko da, oihu egin zuten denek. Daniela jauzika hasi zen, pozarren, piratak besarkatzen zituela. Daniela, Daniela, Daniela. Baina, Belarribaki karramarrak bezain gorri jarri zen, presiozko heltzea zirudien, une batetik bestera lehertzeko zorian. Nola liteke alperrontzi talde hau alako erabakian nigabe hartzen ausartzea. Kapitaina neu naiz, oihu egin zuen. Belarribaki, kapitaina izateko baldintza batzuk bete beharra dago. Garrantzitsuena zuzena izatea da. Eta Daniela neska delako ez nahi izatea egiazko bidegagabekeria da. Zuk alde egitea nahi dugu! Belarribaki joan egin zen, eta inoiz ez zutenaren berririk izan. Eta kaiman beltzak mundua zeharkatu zuen. Diotenez, itsasontziak harekin estopatzeko moduan ibiltzen ziren. Eta marinelen batek ura katalosea zekusiz gero, jiratu eta iesi joaten zen. Guztiek zekiten, kaiman beltzako kapitaina jadanik etzela Belarribaki. Orain, kapitaina neska bat zen, Daniela pirata. Egia, ala gezurra? Begi bien artean? Sudurra. Agur lagunak, hurrengora arte!